Bueno, arratzaldeon dan hori, eskerrik asko etortzearren, eta hasiko gara, gaurko saioarekin, ez? Gizonez garrik aboratu antolatzen dauz urtero jardunaldi batzuk, eta urton formatua pizka aldatu dugu, ez? Segure asmoa zan, azken urteetan eskualdien egindako lanaren barri edo, emotie, eta, gero koinzitu egin dau, Ramonen agurrari egaz, eta horrela antolatu dugu aurton, pentsatu dugulako, formato gokiagoa sala. Hau komenteta, aurton, gaize hori da, ez? Etorkizun ekosoziala aldaketarako estrategiak, Busturialdea Urdaibai nintzen, ez? Lehenengo atalean hau egingo dugu, eta gero, bigarren atalean, Ramon goratzeko berak egindako lanak eta beren irudia edo, mai gaineratuko dugu. Ordan iritokatu diat, lehenengo parte honetan papel bat apurbetolan nahaztu ez, aurkeztu behar dute zeure, baina nipe izlari zenaz, edo berbalari zenaz, eta orduan, arraro itxiat, ez, holako formaturik ez dut inozenki, baina, hola nengo. Orduan, pentsagogu, gaurkoan, galdera bi eta 3 parte hartzaile doguz, ez? Parte hartzaileak, eider gotxi dekogu hemen, nire eskumean, danok ezagutzen dugu, ez dugu engein Urdaibaiko plataformako ahotza izan da, ez? Gero beste kargu batzu dekoz, Bermeokoaren auzoko alkateza, ez? Eta, beren eginkizun nagusizena da, DBH-ko fisika eta kimikako irakaslie, batek esan dozta oso ona dala irakasle modun, Durangoko ikastola baten. Eta gero nire eskarrien, Ugaitz Gaztelu, ez? Goi-mailako arkitektoa da, ez? Aldiro EH-ko irakaslea, eta jarduera hori bere arkitektura buleoa sustartzen dago. Eta urteetan, oinaitatasunera lata, apurbete bere militantzia apurbete alde batean deko apurbetu txite, baina, berak Urdaibaren proposamen arkitektonikoak planteetan dauzan eta bere ondarea zaintzen dauen arkibai taldeko kidea da bebai. Eta, ja nire burua aurkeztuko dut, ez da oso arrunta izaten, baina Jokin Alberdi nineu naizena, ez? EH-ko zuzenbide eta nazioarteko lankidetzarako eta Afrikako gaietan irakaslea. Gernikati mundura eta Gernika goratu zen Balkarranien nabilena, ez? Eta azken urteotan, Kolombia, Mozambike, Senegal, Euskal Herriko gatazka ekosozialetan eta gatazka armatuetan bakaeren aldeko ikerketa praktikoa eta prozesu partartzailetan nabilen edo nire interesak edo hortik dabiz. Horren aurkezpenak egin oine galderek botako otaz, ez? Galdera bi, dinote, dialogo, da konversazio libre bat, baina nahi badozue, galdera horre biziek referentzia moduen euki, horrekiko zuez. Lehenengoa da, azken urteetan Busturialdean Urdaibain zer ikasi dugu egon diren hainbat prozesu kolektiboetan, ez? Edo prozesu kolektiboetatik zer ikasi dugun, ez? 6 urtetxu edaro ezolakoak itzen, eta ikasketa batzuk edo izango dugu. Eta bigarrena, zelan aurrera egin dimentzinoko soziala daukezen proposamena barriak bultzatzeko, ez? Apurbe konpartitzen dugu hori, ez? Aldeko sozial hori igual betik gora badabil, baina goiti bera gitxi, eta orduan, zelan planteatu leiken, ez? Orduan, horrek izango diez galderak edo eztabaidatzeko gaizek. Orduan, zu hasiko zara edo... Nahi duzulez? Bai. Gu behintzat azalduko duguna, ni plataforma baten izenean nator, orduen guk azalduko duguna izango da gizarte zibilaren esperientziatik ikasi duguna, ez da? Eta, wiki esperientzia, 3 urtetan euki dugun esperientzia laburra izan da, baina bai esan genezake gauza batzuk ikusi ditugula argi, ez da?
Eta bat da, ikusi dugu, adibidez, Busturialdeko herritarrek iritzia daukiela. Eta iritzi hori emateko ausardia ere erakutsi dutela. Ikusi dugu herritarrak ahaldundu egin direla, ezta? Eta ahalduntze prozesu horretan, 3 urte hauetan eskualdean egindako pedagogiak garrantzi handia eduki dau. Eskualde honetan ikusi izan dugu garenaren kontrako iritziak ere egon direla, ezta? Azkenean 1984 biosfera erreserba izendatu gintuztenetik, ikusi dugu askok ez zutela izendapen hori zerbait positibo bezala hartzen. Eta eduki dugu mehatxu zuzen bat, mehatxu zuzen horrek eztabaidarako bidea eman digu, gai ezberdinak mahai gainean jarri ditu, eta horrek aukera eman digu ezberdinen iritziak entzuteko eta ezberdinen artean lan egin ahal izateko. Eta herritarrei informazio ezberdina emateko. Eta horrek herritarrak informatu egin ditu eta eraren batean ahaldundu egin ditu. Ahalduntze horrek iritzia ematera bultzatu ditu. Eta uste dugu, egon diren aukera ezberdinak aprobetxatu egin dituztela arduratik. Azkenean guk bultzatu ditugu ekintza ezberdinak, proiektu konkretu baten kontra, hori horrela da, testuinguru konkretu batean, eta herritar horiek ikusi dugu ekintza horietan parte hartu dutela. Beraien iritzia, iritzi kritikoa kasu honetan, adieraziz, kontzentrazio, manifestazio, babes hori horregon da, eta babes hori handia izan da. Gero ikusi dugu baita be, prozesuak, ez da, beti izaten dugu olako proiektuak daudenean, proiektu horiek ekarri behar dutela beraiekin prozesu parte hartzaile bat. Prozesu parte hartzailerik eskualde honetan ez da egon, ez dugu sorte hori euki, ez da? Baina bai euki dugu zerbait antzekoa, ez hain demokratikoa, baina mahai gainean jarri ziguten, eta guk erabaki gendun aprobetxatu beharreko erraminta bat zala, eta izan zen, entzute prozesua. Eta entzute prozesu horretan argi dau, Busturialdeko jendeak izan duen zarrera oso ona izan dela, 1014 narratiba jaso ziren, eta narratiba horietan 800 pertsonatik gorak Busturialdeari buruzko iritzia eman dute. Busturialdea zelan ikusten duten eta Busturialdearentzako zer nahi duten, zelako Busturialdea amesten duten etorkizunean. Orduen, hori ikusi dugu. Ikusi dugu baita be, zelako garrantzia daukan ezberdinen artean saretzeak. Saretze horrek eman diguna da indarra, ahots bat, ahots komunitario bihurtzeko. Eta ahots komunitario hori bihurtu den enean legitimitatea irabazi dugu. Indartsuagoak izan gara. Eta hori guretzako garrantzitsua izan da. Ikusi dugu baita be, herritarrak argi dutela, ez dutela nahi gaur egun inposatu nahi zaigun gobernantza eredua. Hori be ikasi dugu. Herritarrak argi dute Busturialderako zer nahi duten, eta nahi duten horretan parte hartzeko eskubidea aldarrikatzen dute. Ez bakarrik era kontsultibo batean. Argi gelditu da, beraien iritzia erabakikorra edo loteslea izatea nahi dutela. Eta hori uste dut 3 urte hauetan argi gelditu dela. Eta, uste dut hori dela guk holan 3 urte hauetan ikasi dugun kalean, ikusi duguna eta ikasteko aukera euki duguna. Bai, niretzako zarrego oso ondo dago, nahi dut apurat nire burua aurkezpen txika bat egin. Horrek egituko notzon, ni arkitekto naz, ikerlaria naz, arkitektura bukatu dutenetik, mastera kanpoan eginda, da doktoretza bai, da niretzako Urdaibai beti izan laborategia. Nire ikerkuntza guztien laborategia da Urdaibai, eta horregaitik saiatu naz azkenek urteotan iritzi bat trasladatzen herriari, nire jakintza konkretutik. Nire jakintza konkretua da, memoria babestu, baina jasangarretasun inguruburuaren jasangarretasunetik. Hau da, eta guztiz batua prozesatzen duzun horrekin, eta gero, bide horretan elkarte bat auki dugu, deku oraindik, baina gaur egun nire bizi propio dela eta apurak geldituago dago. Baina hor bai, trasladatu negotena nik hor, Urdaibaien, ja 2 urte pasatu dira, Urdaibai diagnostikatu garenetik, ez? Eta hor, 4 balore konkretatu ziren, ez? Geologia, biologia, sozioekonomia eta kultura, ez? Honek biak danoeko guz argi, beste biak ez dakit oso argi badeko guzen danok. Baina, bai uste funtza egon dana, Urdaibai bai sortu zanen paisaia honetan, danok Urdaibai bati buruz, paisaia bati buruz, dano batera hitz egiten hasten garela, ez? Eta bebai izan berro niretzako, 40 urtea gero,
generazio oso bat pasatu dugula esfortzu handi bat egiten. Esan dut, Urdaibai izate horrektak etekin ekonomiko asko galtzea ekarri dutxo pribatutasun askori. Alegin bat eguna danon aldetik, hori danok sinistu hori babesteko. Eta nik uste generazio hori pasatu da, ja babestu guneak eta legeak eta hor dagoz, baina badeko generazioak behintzat kontserbazio horretan lagundu da bela, ez? Eta hori, nire pasatu batena konkretuki, nire doktoretza tesi hor egon da, eta nik urtero ikertzen dut Urdaibairi buruz, leku batetik edo bestetik, patronaturekin eta bar. Nire pasatu batena gauzela momentuko baten, egun ingen Urdaibai estopet horren ondo ostean batez bebai, uste diagnostiko asko gondi da. Eta diagnostiko asko horren konklusioak esango erabat eguneko 80 baten, alderdi guztietan ikusitan nik ja inbeste batzar da, inbeste ikusi da gero, esate dut, bueno, nahiko de acuerdo gagoz guztiok, nun faiatzen dugun, ez? Ba, bueno, 80% jente kanpoan egiten dugu lan, ez? Badeko irakurketa bat hor. Kontu da, eta orain zer. Ez? Egin dugu danok esportu bat, eta orain zer horretan, claro, nik ikerketa proiekturatik, edo arkitektua lantzen dugunetik, ba, gagoz ereduak sortzen, hemen referenteak sortzen, ez? Egin dugu lehenengo etxe bizitza aktiboak, babestu guz memoriak baserritan eta bar, aldanik eta erarik eta efizientianean. Baina, claro, hemen da, inurrategi honetan, azpitik inurriak hasten gara herri hori lantzen, gorantza begiratzen dugunen, ez dut, orain ikusi nire proposamenak, ez? Da, bueno, proposamen lodi hori egon amai gainean, eta horrek behintzat, niretzako gauza bat unkitu doztena da, behingoz, herrian mugitzen hasi dela, zerbait ikusten mugitzen dela. Ez dut behingoz, guarki bai elkarterekin, eta 2015-etik egon gara martxan. Zenba parte hartze egin dugu zen, eta zenba kostatu egon jendea mugitzea. Horren, niretzako hau positiboa da, honek stop bat sortzeko horretan, bentsajena mugitzen hasi da, eta niretzako maigainan dagoen galdera da, bale, orain bai, Urdaibaien garapen jasangarri bati buruz hitz egin nahi dugu. Hau da danon funtza? Garapen jasangarriak berez, bi hitz honek, ni horretan zentratu nazela, guztir kontrajarria dira. Garapena eta jasangarritasun inguru gero jasangarritasuna. Garapen, gizarte baten garapenen horretan, jasangarria guztiz ez gara izango inoiz. Baina jasangarriago askoz gehiago izan algara. Horren hemen kontua da, ambigudade horrek, aukera mote dutxola, ez eredu interesanteari kabidat egiten esaten hau bai jasangarria dela. Horren nik niri egiten duatzat aurre, esan digotena. Orain marraztu behar dugu hemenengo urrengoko urteetan norantzan egon joan. Eta orain ja publikatu dire zelako interbentzioak etorriko diren. Zelako gauza egingo diren. Eta nire hortik urtean jazten niri benetan onartzen lugara, esan dut. Dekugu gatzena dela, memoria bat dekugu, paisaia bat dekugu, biologiako, dekugu gune bat, mundu guztiak nahiko gana eduki, oso altxor berezia dekugu, gatzena dekugu. Orain, hauslan dugu erabili. Eta horretan, nik uste gizarte galetu behar garena da, zen dugu bizileku izatea, edo garapen ban dugu gotea. Eta galdera horretan, garapena badan, garapen jasangarriaren eredua zein da. Nik behintzat ez dut ikusten Boroako poligono baten kopia bat, da nik honen etorkizuna marrazten da bena. Nik ez dut ikusten, kontua da, proposamenak maingainan jartzen direnean, eseskoa erreza da esatea, kontua da zer bai. Eta nik hor provokatu nahi izan gizartean, eta da gaur provokatu nahi dutena bai. Da, bale, zerrez, esaten dugu, danok, hau ez dugu nahi kutsakortasuna, ez dugu nahi, gauzak ez dugu nahi, zer nahi dugu orduan Urdaibaien, ez? Da, galdera hau da, niretzako benetan, administrazioan dago zenak ikerlariak eta dano batera zer nahi dugu herri honetara ekarri. Da, nik hor esaten eman bitu, niretzako, pertsonalki eta profesionalki, eredua galdu dugu, generazionala, egin zanien parke teknologikoa Zamudion. Niretzako eredu hori, ez parke teknologikoa dago moduan, horrek, ezagutzen oinarretutako industria edo aktibidade horrek, oso errespetagarri izan aldala eta oso baloioan jarri alda bezala hemen dugu guzen altxorrak. Egia egin dala Zamudion, eta oin bigarren azurrotza horren entzuten dugula. Eta hortek esan eban, segaitik izka, hau bada biologia, geologia, kultura eta memoriaren lekua, hemen, segaitik ez dugu gure unibertsitate zentro publiko da pribatuak ona animatzen etorten. Baki gauza bat dela oso teorika da herritar batek izaten da bena. Baina, nik uste dut, horrelako altxor potente bat daukida, behar dugule eredu, vanguardiako eredu bat, referente bat, benetan apostu fuerte bat. Eta ez dut ikusten hori apostu fuerte dagoenik, eta horti dator nire kritika orain, bat ez dut decepzioetik. Baina, nik uste dela tristetik. Ikusten da, musikan zerrengoan triste jarri nintzen. Benetan hau da, oinoko asfaltuari beste rotona tengo txagu, trenbida oinoko bidea eta eukinde, oinoko hemen labega utzi dekogu eta beste bat enbigoan, hau naiz da berrerabili, hemen dekogu memoria kontatu daigun, ez dakit, gatzena dekogu, baina modeloak erreplikatzen dugu, beste dozen lurraldetan egon aldirenak.
Horren esan, zer ez badakit, zer bai, galetzen dut herriari. Zuek zelan ikusten duzue, Bermeora, Gernikara, Mundakara, ja eraikita dago zen eraikin horretara, ekarten badugu zen ezagutzan oinarritutako kampusek eta bar. Hortik hasi nintzen gero ikerketa lanak irakurtzen el impacto de las ciudades universitarias. Zenbat hiri dago estatu batuetan, ez dekoenak ez, eta hiri bat sartu denean, derrepende hiri horrek hartu du beste nortasun bat. Ez da ekonomia zuzenean sartzen dena, baina sortzen dagoena da, aktibitate bat egotia, errespetagarria bertan lurraldean dagoena, eta gainera nukleo ruraletan eta bai gure impactua ekarri dagoena. Eta hori nahi izan dute azalarazi, horregaitek sare sozialean apurba mugitu neban, ez tekot elkartea mugitzeko besteko indarrik, eta egia esan, EH-rukin errektoretzan hon gara, alderri politikoekin biak aukera monozte eurekin azalaratzeko, badakit errueda handi badala, baina galetzen dutzu, zuentzako, inorentzako, eredu honek kontrakotasunik badeko. Kolektibotasunetik zer ez ikusi dugu, eta zer bai honetan ados egon ginen batzuk, ez dakit, honek esan nago panazea bat marrazten. Nago esaten, apurka joanalko ginen EHUko parte garela. EHUko nik ingenieria ambiental, ingurugiro, ingenieritza, Bilboko Samames onduan onboten dut. Baina, ingenieritza, Urdaibaien, Asti, Urdaibaien, biologiako zentroak, Urdaibaien, mundu oso, referente izango ginen lurraldea, hau badan UNESCO esaten moduan, hau badan ikerketa gune bat. Erabile egun benetan laboratik da moduan. Hori zen aprobat, nire kritika teknikoan eta kolektibotasunetik izan dutena, nik bizi izan dutena hori dela. Parte hartze prozesua horretan, jokin zurekin askotan topatu naz, eta hemen jende askorekin topatuko nintzen, hortu kolektibok egin duzenen, Bermeon beko portala, jendea mugitza kostatzen askon pilo bat. Bihotza ikutu duzkoenean jende reaktibatua. Eta horren nire ilusioa sortzen duzte. Horregatik mote duzte momentu interesante baten gagozela, Urdaibai buruz hitz egiten hasten garen horretan, jendea etorri aldala. Oso ondo. Oine gatzadeko nik zer esatie, baina, bueno, nire partia purbetea hasirakoa deskriptiboa izango da, eta gero, sartuko naz bebai zuen komentatu dozuezen kontuekaz. Deskriptiboa, bebai, nik uste dut aipatu behar dizela bebai egon diren beste ekimen batzuk, ez? Osa, nik uste dut gaitasun kolektibo hori dakaguna eskualdien, estopetik edo guen kontrako herri mugimendutik aratago doala, ze aintzindari asko egon dira eskualdien. Horren bebai eureke aipatzea nik uste dut merezi dauela, ez? Zelan da bilen, jende batzuk, ez dakit ez, Busturialde Urdaibain transizioko sozialerako eskualdeko iraunkortasun indize bat sortzeko ibilidan talde bat, hemen batzu dabiz, ez? Ekonopol, bebai EHU atzeti dabil, parte hartuzeko jendea, ez? Eta indize horrek baduzo izango dozku, jakitzeko aurrera pausak itzen dugu zen, eta ze atzera pausak itzen dugu zen, nik uspegi ekosozial batetik edo. Edo badauz beste batzuk, IPES, gondela bebai, Urdaibai, norantze, hausnarketa bat egiten, ez? Gizarte mugimenduetatik, municipalismoen gandik, eta hainbat elkargun edo antolatzen, eztabaida hau sortzen joateko, ez? Gero, ez dakit, ez, enpresaren mundutik hu bai eukidugu, ez, eskualdeko enpresen talde bat, jaurlaritza, taldundiko, eta mankomuniadeko laguntzakaz, emprendizajea, inbertsioak erakartzen, sektore tradizionaletan, bertoko sektore tradizionaletan, ez. Eta gero, aipatu doguzenak bebai, ez, baina ALC, ALC bebai, beren ekarpen egin dauz, Agirre Lehendakari Zenterrek, entxute prozesu horretan be, guzti oso interesgarri izen dela, identifikatu dabilako narratiba bat, jende hemen ardura gehiago daukala, museo baten baino gehiago horren gainean baino, gainera jende gehien aia badaki hori ez da legirten bidie, eta horretaz gain, beren ardura egon dela eskualdeko garapenean, edo giza garape sustengarrian, edo ez dakizela handitu, ez? Eta, hori narratiba nagusiena hori zen dela, ez? Baina narratiba guztizek, eurek identifikatu dabezen narratiba horretan be, danak, nahiz eta batzuk museoaren alde egon gitxienak, eta beste batzuk kontra, eta beste batzuk paso egin,
danak koinzitzen dabe ardura dagoela zelan uztartu garapena, ez? Kontra esan hori, zuk aipatu duzune kontra esan hori, ez? Garapena eta transizio ekosozial bat, edo beste eredu bat diferentea, ez? Orduan, nik usteot hor be badau balkarregaz gauzak eitzeko anklaje bat edo, ez? Sedano gauz horretan adoz, hortik hasi geinke, ez? Orduan, hor ja zu komentatu dozune, ez? Faltaiatan da guk egin dugune bebai aipatzea. Gainetik hasiko konteko bebai, batzuk ja badakizue, baina, azken urteetan, taldetxo bat batu ginen Gernika horatu zen, indala iaia markada bat, ez? Militantien eta EHUko irakasle batzuk, eta gero Gernika horatu eta Gernikatik mundurako langile batzuk, eta hausnarketa prozesu bat hasi gendun, eta horren ondorioz, hainbat prozesu parte hartzaile antolatu dugu, helburu ezberdinekaz, eta horren kaso, bueltak emoten usteot, egin dugu zen gauza diferentenak, ez? Hor, aipatzearen dau lehengo txostentxo bat, ez? 2018-19 egindakoa, nun ja, arrazoia beste diagnostiko bat, baina zan, diagnostiko bat, eta hau da diferentzia, ezagutza konpartitu batetik sortutakoa. Eta nik uste hor dagoela diferentzia o desberdintasuna. Askotan konsultoria batera agintzen dutzasunien diagnostiko bat, egiten da copy-paste. Eta gurea oinarritik egiten zen, bertoko ezagutza eginda eta uztartuz eskualdean dago zen eragile ezberdinek, interes ezberdinekin. Orduan nik uste dut be, lehengo diagnostiko hori, eta gero horren atzetik Ramonen laguntzaga zein genduzanak, ez? Beren lehengo liburue, gero beste liburu batzuk eukidoguz, beste kolaborazio batzuekaz, Xabi Arana eta Rosa de la Asunciónegaz. Gainera horre ziren, datuak ekarri, ia prozesu parte hartzailari datuak ipini, ez? Nik uste dut hor upilako lana egin dugu, bai, azken urteetan. Eta informazio horregaz be, gero ikusita zelan ja plan desarrollista bat zegoela guretzako erakunden aldetik planteatute, ez? 5 urterako datoze, hogeita bostetik egoita marrera, zema milioi diez, 200 piku milioi, ez? 300 hori beste laroiak kontatan, nio kendute dekotrez horrek. Baina, orain 303 dira, ez? 5 urteko plan horregaz, baina, plan horren atzien zabona zan, zuk esan dozune, eredu bat, jakinda dakigune. Hau da, beste leku guztietan moduen itzen dana, infrastruktura behar diez, baina hortik arantza ez du, bakarrik infrastruktura planteatzen dauz, eta gauza gitxi gehiago. Baina gero, planteatu zana zan, beste plan bat, ez, dakizuenez, ZAP famatua, zona de atención prioritaria edo. Eta hor, Aldundia eta Jaurlaritzak, milioi extra batzuk ipintzen dabez, eta, gure asmoa izen zen, plan hori urten aurretik, guk eitxia plan alternatibo bat, ez, eta horretan egon gara buru belarri azken urteetan, ez, eta hor, identifikatu genduzan, gai batzuk, bakarrik aipatuko tesolan bebai, dinot, zezuek igual ekarri zuez, zehaztu gure badugu, zehaztu behar duguna da zelan egin hau, ez? Nekazaritza arrantza eta industria sektore geldialdiaren aurrean, zer egingo dugu, ez? Zelan planteatzen dugu eredu alternatibo bat, zer egin behar den eredu alternatibo bat planteatzeko, edo eskualdearentzako onura gitxiko turismo masiboaren ingurumen mehatxoaren aurrean, lortu dugu megaproiektu bat gelditzea, baina, zelan planteatzen dugu orduan turismo sustengarri bat, ez? Gazten eta emakumeen lan falta eta lan prekaritatea dela eta, zer egiten dugu gure gazteok ibiltzeko ahotson gora eta bera egun guztizen, ez? Ze alternatibak planteatzen dugu, edo lurzoroa eta etxabizitza
eskuratzeko gero eta zailtasune handiagoak dekogu zenean, zelan itzen diogu aurre daukagun kontraesanari. Ze, karo, lehendakariak eta zenteren txostenean agertzen zen, kontraesan badagoela, ze hemen ez daude, zelan ditzen dira, fondo buitreak eta, ze, gau, pisu ustuta dauzen pisuen jabeak gu geu garelako, ez? Eta gero planteatzen ari gara gazteak, ez? Orduan zelan egin aurre modu imaginatibo batean arazo horri, edo etorkinen komunitateak gizartaratzeko dekozen oztopoak. Eta hor dago zen errealitate barri pilo bat, ez? Dakaguz, eskualdien, 500 andra baino gehiago etxeetan lanean, ez dakit Gerniken, datu ez dakit, ez dakit fijo rosak esan dakoan nire hori dakit. Eta hor dago errealitate bat, 500 pertsonatakoa, eta 500 pertsona gure eskualdean asko dira. Zelako bizitza dekiesen, ze zerbitzu sozialak dekiesen, ez? Hori be, horlako gaizeke main gaineratu egin behar diez, edo onartasun eta kultura ondarearen galera, ez? Berdina, Alefenko txostenan behagartzen da, ideia bat oso interesgarri eta da, euskera eta gure kultura babestu gura dugu, gero etorkinek ez dugu gizartaratzen laguntzen, eta euren beharra daukagu, euren lan egiteko gaitasune gure ekonomiarako behar dugu. Orduan, ez da bakarrik eragundeak zer egiten da bie, baizik eta bai, gu geuk zer egiten dugun, edo uren kutsadura, ur defizita eta baso monokultiboen arriskuen aurrean, gauza batzuk egiten ari dira, ez? Kolore guztietako basoak edo basosek lortu dauia eukaliptoren moratoria berriro mantentzea, baina, karo, onino zelako basoak eteko guzen. Zelan plantea da leiken beste baso eredu bat. Eta gero, hau da, gaiz ez, plangintza aldakorra, garapen ekonomikako estrategia partekatuaren falta. Daukaguna da, erakunde ezberdinek bakotxak beren plan desarrollistarekin, ez? Eta urteak pasatzen dira, eta edo ez dekogu esebez, edo dekogune da, hori, zuk esan dozuna lehen, ez? Beste lekutan dagoena, eta horrek ez dago ekartzen onurarik ez. Eta, eta jamaitzeko zere asko luzatu naz, komunitate eta erakunden artean lidergo horik eta inkomunikazio horik eza, ez? Nik uste dute guen jein zabaltzearen geldiarazte herri mugimendu honek, ekartzen dago aukera hori, ez? Eider beti aipatzen dago, ez? Olatuan gaude zu surfera zara, ez? Ez zara, ez? Olatuaren holan bermio bakizo bueltan bizizaen, pentsatu, bale. Hori, ez? Olatu harrapatu behar dugule, ez? Jakin da inbeste... Ez dutez aipatu horrez errendatute dukiotez bakarrik bazuk aipatu zuzen ekimen batzuk, baina beste batzuk, ezkai pila bat egon diez, ez? Aurretik, ez? Horrek frogatzen dau eskualdien gaitasun ere dauz. Nahin behar dugune da, eiderrek hasien esan dauena, ez? Zelan jarraitxu alkarregaz lanien, ez? Bakotxak beren proiektu partikular alde batera utxitxe, zelan lortzen dugun danok gure proiektuak, baina modu bateratu batean edo ateratzen hori da erronka bat, ez? Eta momentu egokian gauz, baina horreri forma eman beharriako. Eta bigarren erronka da bai, zelan egiten dugu zubizek administrazioekaz, ez? Ze badakigu eredu publiko-pribatuak ez duela onura handirik ekarri eskualderako. Orduan, segaitzik ez dugu saiatzen beste formula batzuk publiko-komunitarioagoak, ez? Gobernantzaren ikuspegitik, ez? Zelan eitzen dugu hori. Eta horretarako be, gure denporatxo edar dugu, ez? Pentsatu inberko dugu zelan egin. Baina, bigarren galdera uste planteatuta dagoela, ez? Eta oin zelan eitzen dugu. Nik helduko nioke ugaitzek esan dagoenari, ez da? Ugaitzek esan dagoena da, gauza bat erabaki dugu ezetz, baina eta oin zer nahi dugu. Nik uste dut galdera ez dela zer nahi dugu. Nik uste dut galdera, gure ikuspegitik behintzet, galdera da.
gure lurraldeak, gure eskualde honek zer jasan dezake. Nik uste dut galdera hori dela. Ze edo zer gauza ezin dugu hona ekarri. Zuk esan duzuna lehen argi dau, Boroako zentrala hona ezin dugu ekarri. Orduan, nik uste dut hor aurrera egiteko momentu hau da, nik hori oso argi dekot, momentu hau da, gainera mai gainean jarri dizkigute instituzioetatik 13 proiektu estrategiko, proiektu horreia erabakita daude, gainera suposatzen da era demokratiko batean erabaki direla, ze hor talde motor bat egon da, talde motor horretan instituzio ez gain gure udalek ere parte hartu dute, orduan suposatzen da guztion onerako aukeratutako proiektuak direla, gure ustez ez da horrela, guk proiektu horiei gauza eskaz asko ikusten dizkiegu, zemento asko ikusten dugu leku guztietatik, eta azkenean etorkizunari begira lanpostu gutxi sortuko dituzten proiektuak direla uste dugu. Orduen, uste dugu proiektu horiek ekosozializatu egin behar direla. Eta horretarako momentue hau da. Hauteskunde batzuk ditugu ate joka, eta hauteskunde horrek muga bat jartzen digute ja gure ekintza honetan, ero gure egin nahi honetan, baina zerbait egin beharra dago. Eta gure ikuspuntutik lehenengo gauz egin beharko genunkena da, oinarri batzuk ezarri. Eta guretzako lehenengo oinarria, azken aldizen dokumentu honekin gabizaratona, eta guretzako lehenengo oinarria Busturialdearako hau izan beharko litzateke, eta da karta ekologikoa. Karta ekologikoa lehen Jokinek aipatu da moduen, Gernika Gogoratuzek egindako proiektu bat da, Ramonek egindako azkenetariko lan bat da, eta guretzako hau, gure oinarria da. Orden, hau izan beharko litzateke Busturialdeak eduki beharko lituzken marra gorriak. Eta marra gorri honek onartzen dituen proiektuak dira onartu beharko genituzkenak eta beste guztiak baztertu, gure ustez. Orduan, horretarako argi eduki behar dugu Busturialdearen etorkizuna, Busturialdearen garapena ezin dela garapen ekonomiko utz batean oinarritu. Guretzako Busturialdearen etorkizuna trantsizio ekologikoak hartzen dauan prozesuaren parte izan behar da. Eta prozesu horretan gauza bi eduki behar ditugu argi. Muga ekologiko batzuk egon behar direla, eta gero komunitatearen ongizatea izan behar dela lehenengo lerroan dagoena. Eta hori bai izango litzateke gure ustez trantsizio ekologiko justu bat. Ez garapen ekonomiko bat bilatzea, baizik eta garapen ekonomikoa erraminta bat izatea muga batzuen barruan ongizate komunitario bat eskuratzeko, guztiontzako. Eta hortik hasi beharko ginateke lanien. Lehenengo gauza, eredu ekonomikoa aldatu egin beharko litzateke. Gure eredu ekonomikoa ezin da izan makroproiektu konkretu batean oinarrituta dagoena. Guk uste dugu eskualde honek badaukala gaitasuna, proiektu txiki eta ertainak saretzean, eta horrek bai emango lioke ekonomiari resilientzia bat. Mehatzu handirik suposatu barik. Orduen, eredu ekonomikoa berpentsatu egin beharko litzateke duda barik. Turismoaren antolaketa. Turismoaren inguruan ere hausnarketa bat egin behar da. Ezin dugu pentsatu turismoa kantitate bezala, begiratu behar duguna da kalitate moduan. Orduen, hor ikuspuntua aldatu egin behar da. Ez dugu begiratu behar zenbat eta gehiago hobeto, baizik eta aukeratu behar duguna da zelako turismoa nahi dugu. Edo gure lurraldeak zelako turismoa onartu dezake. Zer onartzeko gaitasuna daukagu? Kalterik sortu barik. Gobernantza eredua lehen aipatu dut, baina guztia aurrera eraman nahi badugu, horrek esan nahi dau, pertsonen iritzia kontutan eduki behar dela. Eta pertsonan iritzia, herri honetako, Busturialdea osatzen dugun pertsonen iritzia kontutan eduki nahi badugu, prozesu parte hartzaileak martxan jarri behar dira. Eta ez, Busturialdeko elkarteen eskuti, baizik eta instituzioek onartu behar dute, herritarrek ez aholkulari bezala bakarrik parte hartzeko erabiltzea. Ezin gara izan deituak entzunak izateko bakarrik. Deituak izan behar gara gure iritzia kontutan eukiteko eta erabakikorra izateko. Eta erabakiak hartzeko eskubidea daukagun heinean, gure etorkizuna aldatzen joan gaitezke. Baina horretarako gobernantza aldatu egin beharko litzateke. Orduen, nik uste dut hori, muga batzuk ezarri,
eta muga horietatik elkarlanean, dudabarik, zemen lan asko eginda dago, Hori, ez dago inongo dudari, lehen aipatu duzu, hemen diagnostiko orokor bat, ja argi da, danok ezagutzen dugu, hainbat lan egin dira. Gure galdera izan beharko litzateke, orain arte planteatu diran lan guzti horiek, plan estrategiko guzti horiek, padasa daukagu. Eskualde honetarako $1988an lehenengo prozesu parte hartzaile bat jarri zan martxan, eta onartu egin zan, 100 eragile baino gehiago hartu zuten parte. Eta plan hori Eusko Jaurlaritzak onartu egin zuen. Plan horretan hainbat puntu gaur egun baliagarriak direnak aipatzen ziren, jasangarritasuna aipatzen zen, lehen sektorearen bultzada, turismoari bere lekua ematea, hainbat gauza aipatzen ziren. Galdera izan beharko litzateke plan gehiago behar ditugu, edo zergaitik ditugun planak ez dira exekutatu. Eta ez da beduki exekuzio ez eperik, ez aurrekonturik. Eta hori izan da plan asko geuki duten puntu ahula. Orduan, hemen behar duguna da plan bat egiten danean, plan horrentzako epe batzuk zehaztu, nork eramango du plan hori aurrera, nola, zertarako, zein helbururekin, eta guzti hori fiskalizatu egin behar da, eta herriak hor jarraipen bat egin behar dau. Eder uste gauza asko komentatu duzuzela, nahi guztu, ja, badoala morboa hartzen, forma hartzen, esan egot. Ni ados nago karta ekologikoarekin. Eta hau da, apur bat, hau provokatu nabenetik EH-urekin eta honekin konbentatu genuna. Orain arte, ni irakurketa bintzeta, azkeneko 15 urtetan ikerketa lanak bakera 15 urtetan izan dire, hor ikusi izan dutena da, lehen Urdaibaien patronatuak dekon, hemen ataska badau, patronatu dekon potentziala da mugakorra, legea jartzeko kapazitateeko. Egia da, azkeneko parteetan, niko gauza asko egin da bezala, eta horretzeko gauza asko egin da bezala. Betxa hor egon da zozare egiteko, baina goratzen ez urte askotan zehar ukidugun konbertsazio izan dela, jo, eskiztekot gauza mugitzeko, trakzio natzeko indarek, hori izan apurat egote izan da. Horren, marko legalak segite gozku, bakarrik mugak ipini, esan ezer mugitzen. Hori pasatu zen. Nik hor, karta bat egoterekin nik esaten ebana da, marko bat egon beharko zen, marko honetan egon beharko ginen. Eta garapen jasangarrien markoak eta garapen ekonomikoen markoak ez dire barreinak. Eta garapen jasangarrikoan lehen esan duzun IPC indizearena hori nitzako beharrezkoa. Osa, esan dut, gaur egun, dano dakigu kotxe batek zeman konsumitzen daben. Ino esan dut, nik kotxe dakot gitzik konsumitzen dabena, jasangarriana da 50 litro kilometroko. Ala, dano gozatzen, ala, norago ez. Ino badaki bere etxak zeman konsumitzen daben. Ino badaki kotxe batek zemak kilogramo CO2 botatzen daben. Ino badaki tren baten mugitzea den zemat CO2 aurratzen dugun. Horren gaur egun, kaloriaketan nahiko normalizatuta dekoguz. Hau Europan pio dago kostatzen, hau normalizatu behar da, ja. Ez que bestela jasangertasuna da iritzi bat, danetarik entzuten dugu. Eta hau ja normalizatu behar da. Eta niretzako hau, esaten dugunean proiektu bat interesgarri badano, betetzen badezen bere mugak edo ez, euroak danok ulertzen dugu. Baina proiektu guztiak, publikoak, zein pribatuak Urdaibaien, izan beharko ziren fiskalizatuak edo legalizatuak, helmugekin. Ez dut, hemen, ezin da zara horren beste kilogramo CO2 baino gehiago proiektu baten sartu. Ez que ekonomikoki, ja, meskizta hori indikadore bakarra. Eta indikadore hori bakarri badagon, kendu mesez hitzetik garapen jasangarria? Garapen jasangarria da biltzen dugu marko bete berra. Hau edo beste bat. Da, niretzako horako instituzio bat edoako alkarte bat egotea atzen, perfecto. Eta hor sartzen badaren, uste Urdaibaik gatzen adeko. Hemen gauz, ambito guztiko jendea dago hemen sartuta. Eduzin mailakoak, jakintzaskokoak, ikerlariak, eduzin erakoak deko, gatzen adeko. Horren, gaina bertoko binkul hori deko, ez, lurraldeekiko. Horren, niretzako marko horretan gauza falta. Niretzako garapen jasangarria horrelako lurrela baten, ezin da hasi memoriatik ez badan azten. Identitatik ez badan azten. Eta gehiago Gernikalako gune baten. Ni 2000 apiriaen 26an danok edo 27an 26an. Danok urtetzi bandera bakaz eta argazki bat ateratzen, niri ez oze balio ezetako. Ez badago benetan, memoriaren katalogo bat, memorian balio jartze bat, esan dut, Hiroshima animatzen dutzu edan hori, Joan Basaren Hiroshima batera joaten, edo gu baino beste memoria klase bat dekonak, eta bizitzen duzuna bertan pasatu darkoa. Enago esaten, arkitektura nago hitz egiten. Nago esaten, memoriatik sortu daigun etorkizuna. Eta hor, egon berko zen marko batzuk bai, ezin dire bota basere gehiago. Ezin dire bota! Eta jauzten badan ikusiko biabile ekonomikoa zenan. Hau barriña pasadazkun, Lidlen kasuen, ez, dorre horrekin. Gauza puntual bada, esan dut, dagoza muga batzuk, ezin dara izen, ze bestela memoria borratzen dugu, jasangarritasuna borratzen dugu, eta bihurtzen gara beste lurralde baten moduen. Eta gatzen nahi dugu, dala lurralde hau badekogu.
Orduan, ni marko horretan esango nahi memoria sartu, ze memoriatik bai ekonomiaren sorrera asko etorri alda. Eta ekonomia, zuk esan duzu, ekonomia zentralizatua, eta bar. Da nik hor galdera batzuk gustate da ez botate. Eta batez bai guen jemurda ibairi buruz. Zan galdera, nik gizarteratuko neban. Benetan, jendeak ze pentsatuko ban, museo bat planteatuko bazen guen jemez dana. Gune horretan, era konkretu horretan. Benetan mugimendu kontrakoa gongo zen, edo museo bat egotea ez da akatza. Da museo kapitalista bat esartzearen, edo museo eredua izana. Noa provokatzera horra, esan egotena da, batzuan horlako gauza hitz potoloak da beldurra sortze dozkusenak. Proiektu txiki asko sare bat sortu aldabe. Nik uste horretik horretak dagoela. Horretan, marko horretan, esarri da igundaron artean bat. Eta hori alderdi politiko aldatu edo ez, hori beti izan behar da bardina. UNESCO ez da aldatzen. UNESCO babesa ez da aldatzen. Egomea marko bat daun artean institutu esainik jorratzen dana, ez dana aldatzen naiz eta edonor egon jabetzan. Hori markoa da, herritarrok, herritarrekin, eta batez bat administrazio publikoetin mugitute, dano batera, ipintzen guzen minimoen markoa. Ni horrekin bat dago. Hori bakar. Ni galdera horreri erantzuteko jokin. Bai. Hori erantzute harrene. Guk, desde luego, plataformatik, ez daukagu inongo dudarik, beste museo bat izango bazen, kontrakotasuna, guraldetik berdina izango zen. Ze kontua, ez da bakarrik, frankizia horren izena, Guggenheimaren izena izan da, mehatzu gehigarri bat. Horrek suposatu dezakeen dei horrekin, ez da Guggenheima. Guggenheima ez da edozein museo. Baina azkenean begiratu behar duguna da ubikazioa. Eta ubikazio horrek ez du museorik onartzen. Orden hori ezin jaku astu. Azkenean, legeztatu nahi dugu, legez kanpo dagoen gauza bat. Eta berdin da Guggenheima bada, edo beste museo izen bat bada. Bai, guretzako hor argi dago Muruetak ez duela olako ekintza bat hartu behar. Guggenheima izan edo beste museo bat izan. Guggenheimak beste mehatzu erabat suposatzen dau. Baina debekua hor egon beharko litzateke guztientzako. Hor erabilera batzuk zehaztuta daude. Eta erabilera horiek zehaztu dira lehen aipatu duzu, patronato bat ez dakizer. Patronatuaren barruan hor daukagu plan zuzentzaile bat. Plan zuzentzaile hori lur ez urbanizableentzako batez be aplikatu daitekena. Lege batzuk baditugu, zergaitik lege horiek ez ditugu aplikatzen. Arazoa ez da Guggenheima, arazoa da erabilera hori bateragarria da lekuarekin. Gure aldetik erantzuna argia da, ez. Ez bada, ez dezagun tramparik egin. Orduen, guk ez daukagu arazoa Guggenheimarekin bakarrik, baizik eta ubikazioarekin eta ubikazio horri emango jakon erabilerarekin. Guk momentu honetan epaitegietan daukagu astilleroaren partzela osoa. Guk horri ikusten diogun etorkizun bakarra leheneratzea da, restaurazioa da. Ez diogu ikusten beste erabilera bat bera bez. Restaurazioa esaten duzunen da naturalizatzea. Naturalizatzea, lehenera. Nahiz da kontaminatuta gure nobein. Ni nago kontan ere ni gustadete hau konbertsazioa aukite, Hau nahi doz, adibidez, dunarekin, eta hau uste dut danok erantzun behar duguna, dunarena, duna babestuta dugu, duna hori ez da antropizatuta dugu, ez? Mea babestuta dugu. Horren, niot, enbote ez dena alde batetik kontserbazioaren bultzada hori dagoela, nago baten beste urmeten nago argazki ateratzen, naturalizatze prozesu horrek, dana naturalizatuko genuen, galdera aktibideak nun eta zelan jarri. Eta hor da, markoak estabiliztu behar da bezunak. Nik ez ipintzen dudan, ez dut iritzia botatzen, museoan alde bat nagoen edo ez museo batena, Naguen jemerenak, narri arkideko, nik batzuk bak izan moben, nik bertan egunero ikusten da. Muruetan bizina zen da. Eta, baina, guztotanok erantzun behar dugula, ze aktibidade nahi dugu, nun. Hori da, benetan, eta horretzuk ezan duzu zen linea guztietan, zango neban, jokin da zuen, zago zen jendearekin gainera, zuen hausnarketa guzti honetan, nun zer ikusten duzu. Ikusten badugu zer komentatu behar duguna, nun ikusten duzu zer egon aldan. Proiektu konkretuena hitz egin da. Bueno, claro, guk proiektu konkretuak ez bestakigu, dakigu gure arloko... Ze ikusten duzu lan, behitu lehenengoko pausoa ikusten dut esenak, nik esan dut, niretzako trenbidea bai eta bai. Ez, bueno, hori gabizoin ez da bai atzen, ez? Taldetxo bat hasi garea mugitzen
guindala aste batzuk, ez? Horreri bueltak emoten, jakin ez dakigu. Zain zago ze prozesu horretan. Bai. Baina, karo, ez Gernika horatuz edo Gernikatik mundurak. Baizik eta... Nik ustote zu planteatu dozune oso interesgarri da, ez? Ze aldarrikapena dauz eta aldarrikapena dauz. Eta arduen aldarrikapen batzuk badiez, bautzeko... aldarrikapen batzuk utzak badira, gainditu behar diez. Baina beste aldarrikapen batzuk potentea diez. Eta, bazuk agertzen zaren dokumentalean, ez? Oierrak egin bana Urdaibai oreka bizian, ez? Barkebaiko proposamena, Astra, memoria, hori da aldarrikapen bat, ez? Zuk lehen komenta dozun. Edo ez dakit, ez? Jangurie. Jangurie, han bideo berean agertzen da kristoren alternatibako soziala, ez dakitzen esan. Horren kontua da, segaitxik ez duguz horrek gero politika ofizialera eruten, ez? Hor dago borroka, ez? Janguri da nuke ezagutzen dozu, ez? Baina, azkenean, hori, ez? Zelan gurasoen elkarte batzuk planteatzen euren seme-alaben jantokiko jaten debien eredue, upilako irautza txikitsu egin dabe eskualdien, ez? Zoine, gaztiek ondo jaten dabe, produktoriek be, nekazartziek eta arantzale posi dauz, eta ekonomia pizkate suspertu dabe bai horretan, ez? Hor daukagu eredu, ez? Iabide batez be, gogoratu behar dugu David eta beren zelaiadak, ze janguri beren zelaiada bate izan da, ez? Edo lehen komentatu dugune, basoena eta moratoriarena, ez? Orduan, gizartien egon badauz, eta jaitzen dauz, orduan, kontua da, dinote, zuk esan dozune, nietzako ardatz bat da, zelan bakotxak beren espezialidadetik, eitzen dugun, ez? Bat egiteko, ez? Zure galderari erantzunez, nik uste dut hiru gauza egin behar diez. Lehengue, gure artien bat egin. Horrek aldarrikapen eraldatzaile guztizek batu, baina bat egin eta proposamen bat egin. Proposamen bat esan ez, baitu, zuen zapen, zuen garapenerako planetan, ez tozu ez kontuan izan, baitu zerako gauzak egon dire eskualdien pasetan, eta ez tozu ez sustatzen bez ondino, ez? Dirupioa dakazue, eta hori holako zozer in beharko gendun, ez? Eta orduen hor, segabiz pentsetan, aurreatzen zozer, baina, epe laburrien, iguale ariketa bat egitea herrizetan, kontsultantzeko bat edo, jakitzeko ze alternatibak planteatzen diren... Olatu aprobetsatzea, ez? Olatu aprobetsatzea, lehen aipatu dugu. Eta... Eider lehen esan duzuna, niretzako inbertsio publikoetan horlakoetan, parte hartze prozesua ez da dudan jarri behar dengo. Horien guztiz naturala izan behar dan. Zaniot, proiektu herrikoietan, gaur egun, ni bintza parte hartu duten proiektuetan, estudioan nahi dugulako, bizi nahi dugulako hori, gu danetan aplikatu dugu diru publikoa honen, danetan. Urde behin garen, beko portalan bebai, partido politiko guztiekin, elkarte guztiekin, herritarrekin, proiektu txiki zeiren, nizu ez nago bat, holako gauza potentietan bebai, ez bakarrik fiskalizatzeko. Parte hartzeko eta herriti sortzeko proiektuek, tegetxo herrian proiektu oso interesgarria sortu delako herriti bakarrik. Niretzako parte hartzeko prozesuak bai alabaiko kontua da, ez da duan hain pini behar dan goza bat, ez da, parte hartzeko, ez, hemen gaur egiten dugu, ez? Da, jazta. Guztiz aduna hor planteetan bentan. Baina hirugarren elementu hori da, hau epertainen elusien ze pentsen digu. Aipatu du, gobernantza ere du, kontu da, zelan emoten dugu bebai pausuek beste gobernantza eredu batera joateko. Igual ez da importanti eukitzea perfectamente zer egin behar dan, baina jauki dugu esperientzia bat, naiz eta berandu heldu, entzute prozesuarena, ez da guztiz txarra izan. Orduan, zeraitzik ez dugu olako ekimen gehiago bultzatzen, betik eta goitik, herri mailatik eta goitik, segaitzik guk ez dugu proposatzen erakundei
espazio barri batzuk, ez dakiz zeintzuk, patronatuan ezin bada, ez badaiko gaitasun hori, igual beste espazio bat sortu beharko da, baina horretarako erakunden borondati behar da, ez? Osea, euren atitudie espada aldatzen, gatsa izango da. Baina, zelan eraikitzen dugu zubi horiek, ez? Hori da, pentsatu behar dugun, eta horretarako munduen beste Euskal Herrien bertan beste esperientzia batzu dauz. Ez da bakarrik planteatzie ze motatako gobernantza parte hartzaile eta inklusibo mota gure dugun. Baizik eta gero da, zelan gauzatu errealismoa gaz, hori da gatsa ba. Baina horreri buelta bat marriako, baina horrek bai behar dau, denpora gehiago, bastakit ez. Baina, hor lehen esan dutena bai, LCen txostenan agertzen bada, naiz eta kontra jarriek izan. Baina, gaur egun naiz eta zure plantamentua desarrollista edo izan, inok ez da zalantzan ipintzen minimo batzuk inguru giroaren errespetuan. Baina, gotesan, hori ez da helburu, hori da apuntu, hortik aurrera zer egin lehik egun, ez? Hori da, epe luzien hori da ikusi behar dugune. Osa, zuen asmo bat zela epe erdira, olako dokumentu bat egoti erritik, danon artean eginda? Pentsatzen dauz. Bai, guontzea hasi gara, eta, hasiera honetan urratz zikitsuak ematen ari gara, baina, helburua izango litzateke elkartez berdinen lankidetzarekin eta sortzailetasun horrekin, danon aportazioekin, instituzioek proposatzen dizkiguten 13 proiektu estrategiko hoiek, guretzako ez direnak guztiz egokizek, ez da bakarrik kritikatzea. Ze kritikatzea errezena da. Gauzea da, hau proposatzen didazu, baina niko hori era honetara egitea nahiko neuke. Orduen ez da zer, baizik eta nola. Orduen guk uste dugu, beraien proposamenak hor daude, gurekin edo gu gabe aurrera eramango dituzte, ze onartuta daude, orduen gu pentsatu duguna da, daukagula momentu honetan aukera, bolatu horren gainean gaudelako, eta Busturialdea momentu honetan zutik dagolako. Orduan aukera hori, eta Busturialdera ontze momentuen begi asko daude begira. Eta instituzioei hori ez diake gustatzen, orduen. Badakite hemen egiten diren gauza guztizek, bai komunikabideek eta bai guztiek jasotzen dituztela momentu honetan. Urtebete barru, segurazki ez, baina momentu hau gure momentua da, orduen erabaki duguna da, aprobetsatu beharreko momentu bat dela. Orduen, proiektu horiek pizkatzo bat zuzendu alba ditugu, guazen zuzentzera. Eta beraien plan horretatik kanpo gelditu diren hainbat gauza, mai gainean jarri alba ditugu, berritarrek uste dutelako, Busturialdeak merezi duela proiektu horietan inbertsioak egitea eta esfortzu bat egitea, goazen proposatzera. Hor, proposatzen diren 13 proiektuak oso zehatzak dira, baina adibidez basoei buruz ez da berbarik egiten, urari buruz ez da berbarik egiten, zaintzari buruz ez da berbarik egiten. Lehen aipatu dozu, Urdaibai bezalako leku zoragarri batean, dana batzen den laborategi honetan, zergaitik ez dugu hezkuntza esplotatzen. Ona, etorri alko litzateke EHUk ekarrita edozein fakultate ez bakarrik ingurumenarekin, itsasoarekin lotutakoa, gure gazteak ozeanografia ikastera nora joaten dira, Kanarietara, Bartzelonara, zergaitik ez ona ekarri, eta lehen esan dozu nahi inongo dudabarik. Azkenean da gainera aktibitate bat lanpostu duinak sortuko lituzkena, bizitza emango liokenak gure herriei. Azkenean gabiltz gazteak ona ekartzen. Eta guzti horrek sortzen dauan lana duina da, urte osorako izango litzateke. Eta aktibitatea anitza izango litzateke. Ze jende horrek hemen egingo leuke bere bizitza. Orden, izango litzateke beste erabateko ekarpena gure gizarteari. Eta, guretzako hori adibidez hezkuntzaren kontu hori oso interesgarria da, baina ez da inon planteatzen. Badakit, gainan, nik okeotezen batzen horretan, baina zine mugitzen hori lehenengoko errua da. Nor dator, zerekin, da zein da proiektu konkretu hori. Eta, nik hemen galdetu nahi dutzuet, Susana galdetzen da bena, Bueno, yes, emaitxu behar dugu, osake, zelan bideratzen da hau? Plataforma bat, sortzen da herri plataforma bat, administrazioa eskatu berak haurek bideratzeko beste parte hartze prozesu bat,
honek mai gainean pintzeko, zein Gu ikusten momentuz duzu? batzorde bat sortuko dugu. Hori, oza, Batzorde bat sortuko dugu. nik uste dut importantena da hori, azkenien ulertu dugune bai, gure talde bakoitzaren proiektuaz baino gehiago, prozesu partekatu baten garrantziaz berba egiten hasi behar garela, ez? Horretaz jabetu gara. Eta hortik hasitxe, lan hildo bidauz, igual beti sozial proposatzie, ze planak ja martxan dauz, eta bitu, zuen planetan ez zuen kontuan izan, alternatiba hauek, eta alternatiba hauek premiazkoak dira eskualderako. Eta gero, zelan egin zubiak, gero plantamendu hori, posibilidadeak izatea administrazioan, hori da pizkat gitxi gora bera, eztabaidatzen ari garena. Gure intentzioa. Gure intentzioa. Ni puntualizazioa nego sartu, Gauza da argi auki duguna herritar moduen. Legeak dagoz, herritarrak behar da bezen horrek betetzeko. Eta legeak aldatzen dire, herritarrak behar dugu zenetarako. Esan diot, alde dagoto zenen bebai. Gure interesatzeuz, industriagune bat aldatu behar badan, industriagune hori aldatzen da. Zorrozaurren aldatu da nahi izenan guztia. Nahi izen dalako. Eta han dago park teknologika barria, han lurra kontaminatuta gondire bai. Edo gehiago egitxo, gehiago dire. Eta hain da, memoriaz barren izentzia. Baina hain da, nahi ba nahitzen zen, legeak herria behar da bezen honetarako bebai, moldatuko dire, eta moldatzen gongo dire, behar badan moldatzea. Ez negot batzutan, legeak ez oste izan, itxi beharko duzte, aldatuko da legea, eta egingo dugu, beti bebai herriaren helburu guzti horrek betetzen bai. Bai, horretarako, euki behar dana da, lehenengo gauza, instituzioek euki behar dute borondatea. Eta bigarren gauza, euki behar dagoena da eskualdeak ikuspegi bateratu bat. Eta momentu honetan ikusten duguna da eskualde honek ez dauka ikuspegi bateratu bat, bakoitza bere interesat jarraitzen ditu. Udaletxe bakoitza berera doa, gero pizkatzoa gorago bagoaz, patronatua berera doa, pizkatzoa gorago bagoaz, aldundia berera doa, eta Eusko Jaurlaritza berera doa. Eta ondinoko gorago bagoaz, Espainiako gobernuak hemen parte hartzen dau, eta berera doa. Orden, bakoitzak bere interesak ditu, eta interes hoiei erantzuten saiatzen da. Hori guztia albo bat eritzi beharko litzateke. Guk elkarte moduan, ontze egingo duguna egin beharko lukete instituzioetatik. Gu prest gaude gure kamiseta kentzeko eta guztiok eskualdearen hobe beharrez helburu konkretu batzuk lortzeko borroka egiteko. Baina hori instituzioek egin beharko lukete. Eta lehen esan dozu, berdin da nor dagoen instituzioetan, helburuak berdin bete beharko lirateke, baina hori ez da ontze momentuan gure agintarien buruan dagoen helburua. Bakoitzak helburu konkretu batzuk ditu, eta hori da interesatzen jakena. Eta gainera gustatzen jakena da, ikusi dugunagaitik, ekonomiaren garapena epe laburrien. Osa, nahi dutena da, etekin batatara, proiektu konkretu batekin, eta gainera epe laburrean. Ez dute begiratzen etorkizunean honek zer eragin dezake gure ingurune guzti honetan. Ez daukie ikuspegi luze hori, ez daukie. Honek zer eragin dezake etxe bizitzan, zer eragin dezake gure kulturan, gure identitatean, gure bizikalitatean, gure ingurumenari zelan eragin lekioke, ez da begiratzen. Begiratzen dabena da, epe laburrien. Hau ekarriko dugu, eta inpaktu ekonomiko itzela eukiko dugu momentutzu batean, eta horrekin konformatzen gara. Guri horrek ez dozku balio. Gu hemen bizi gara eta bizitzen jarraitu nahi dugu. Orden gu behar dugu ikuspegi luzeago bat. Eta horretarako, borondatea eta gauza asko aldatu behar dira. Bueno, amaitxo joan behar gara, ze justo orain egiten dauz 60 minutu eta 40 segundo, eta orduen gure ordu betea puntu-puntuan egin dugu. Orduan, eskertu ez, bai Ugaitzi eta bai Derri, botatako hausnarketa gaitxik ez, eta onino bide luzie dekogu ez, eta ia lidergo kolektibo hori parte guztien artean sortzen guazen, eta beste eredu baterantze guazen. Ez que, gainera, badeko guz eredu interesgarriak kolektibotasunetik sortu dena. Bai. Astra bera, Janguria bera, dia proiektazo batzuk, herritik sortutakoak, hau bai posible izango zela, baina hori danon artean sortu beharko gauza. Claro, hori. Eta instituzioa badatoz, zeure eukiko da bai esperientziaren baten bate positiboa, ez? Dana negatiboa ez izango, ez? Bueno, hori esan dakoa, orduan oin bigarren partari hasiera emango dugu, ez? Orduan
Ba, zelarien,